ordua errespetatzen. Pedrok egin duen aurkezpenarekin aritik edo horrekin guztiz komplementarioa da nik aurkeztuko detena labur besteik ez balin bada ere. Gezur ematen duen arren, bi bide edo biblibideak independentea dia guztiz, nahiz eta gero gauz asko errepikatuko dian, ez? Nik uste Gipuzkoako Foru Aldundia hasi izan sustapen horrekin aterki nagusi bat egintzula, baino esan guk eskualde mailan hau 2011etik hasi ginela burutapen honekin eta gerora ba aurrea junala elkarrekin topatzen joan gehala, ez? Eta geroz eta elkartuago ikusi gehala, ze geroz eta estrategi bateratugok edo lan egiteko edo prozesu bateratugok topatu ditugulako eta ausnartu dugu eta geroz eta gehiago ausnartu dugulako batea. Bueno, gure proiektua Tolosaldea saretzen izena du, baina oraindikan ez dauka ez logo eta zer, prozesua da importanteena Pedrok oso ondo esan duen bezala, eta gure asmoa izango litzake eskualde mailako perspektiban lan egingo luken egitura bat sortzea. Badaukagu egitura bat, Tolosaldea garatzen dela, garapen agentzia, baina bertan eskualdeko 28 udalerritako kidea gaude. Iruditzen zaigu, oraingo kontseilu honek edo egitura honek, kontseilu izatea eraman nahi diogun honek, eskualdeko eragile sozioekonomiko desberdinak bat egin behar ditula. Hau da, herrietan eta eskualde mailan, eskualdeko perspektiban eta gaitasun hoi edo ikuspegi hoi daukaten eragile desberdinen gune bat izan behar dula. Eta kontseilu hortatikan, lantalde zehatzak eratu behar diala, proiektu zehatzak garatu ahal izateko. Horren bidez herrineko genuke, ekintza puntualen bidez, epe ertain eta luzera begirako perspektiban jarri. Nola? Bueno, ba, ekintza hauek erantzun beharko diote epe luzerako perspektiba batin. Epe luzerako perspektiba zer da? Garapen sozioekonomikoa eskualdean txertatzea. Honek eskatzen du lan egiteko modu berri bat, eta honek eskatzen du prozesuan retroalimentatzea eta prozesuan bertan eragileak elkarre ezagutza hortan batetikan bestera, edo batek besteratikan ikastea. Zergatikan? Bueno, gure eskualdea, beste eskualdea askok bezala, ikusten dugu, 80. hamarkadan krisialdi gogor bat jasotzen dula gure eskualdea, papergintzari oso lotua ondako eskualde bada, eta 80. hamarkadan, jada, gainbera hasten den sektore batek, 80. hamarkadan, gainbera horrek izugarrizko trauma duzten du eskualdean, ez? Aipatu 84ean, Tolosaldea garatzen, garapen agentzia sortzen den garaian, 122 langabezitasak dauzkagula eskualdean, eta bueno, ba, industrian birroldaketa bat emamar da, nun papergintzari loturiko oso industria indartsuak zeuden, eta horri loturiko eta zerbitzuak eskaintzen zioten beste industria potenteak zeuden, eta industri traktora hauek erortzean, ba, bueno, ba, eskualdearen mapa guztiz aldatzen da, ezta. Badago sensazio bat, eta da, ordundikan ez dela ipar bateratu bat egon eskualde mailan. 28 udalerri osaturiko eskualdea da gurea. Herri bakoitzak bere hausnarketak egin du, bere lanketak, ondorioz bere plan orokorrak, ondorioz bere poligon industri propioak, ondorioz eskualdea fragmentatzen joan da, ez? Zergatikan, bueno, ba hoxe dia pixka zergati objektiboak edo ikusten dian beharrak, 28 udalerri, 53 industrigune dauzkagu gurean, ez daukagu industri traktorerik, beste inguruko eskualde batzutan izan ditzazkegun bezala, gure eskualdean 1000 enpresatikan gora dauzkagu eta 184 mikropimeak dira, hau da 10 langiletikan berako enpresak dira, amaitutako produktu gutxi daukagu. Ondorioz, eta argazki fijo hau eukita, eta egoera horren aurrean, bueno, ba, 2011ean, udaletxetan sartzen geanean, ikusten duguna da, badala garaia zurrun bilero hortatik anatea, eta bintzat, etorkizunari, luze begirako etorkizunari, hausnarketa bat bintzat astea, ez, egiten. Garai hortan, justo gainea, aipatzekoa da, lehiakortasun plan bat aurkezten zaigula, aurreko legealditikan martxan zegon proiektu baten txosten aurkezten zaigu, bertan lehiakortasun plan deitzen zaiona da, eta ikusten da eskualdean argazki bat egiten da, argazki fijoan, nun azertzen dian dauden sektore produktibo ezberdinak, hau egiten ditzazketen potentzialidadeak, etorkizunari begira, ikusten, ba, bueno, izan ditzazketen garapen, azta. Hor, proiektu hortan, aurkezten zaigu, udaletxetan sartu berri, ekintza plan nahiko potente bat, gauza egingarriak dauzkanak, baino arazoa daukagu, eta betikoa, finanziazioik ez, azta.
eta honek ematen gaitu beste hausnarketara batera. Orduan, daukago hausnarketa bat egiten dugu ipar epe ertain luzera begirako gutxieneko batzuk, oinarri batzuk ezarri behar ditugula eskualdeko eragile desberdinen artean, ez soilik udalak, eta bestetikan kontuatzen gara udalak garapen hori sustatzeko ez daukagula finantziaziorik. Zergatikan, ba, garapen agentzik antolatuta dauden modun, diru laguntzak, bai diputazio, bai espri, bai Eusko Jaurlaritza, bai Europatikan, entortzen zaizkigun diru lerroak oso zurrunak dira eta ondorioz ezin ditugu bideratu askotan eskualdeak izan ditzazken nabardura hoietara, ez? Edo eskualdeak izan ditzazken berezitasun hoietara. Ordun honek ematen digu beste hausnarketa batera, eta da, ba, udalak ere finantziazio esparru propio bagaratu beharko degula, nahi balin badegu benetan zerbait erakargarria egin, ez? Ze askotan eragileak deitzen ditugu foroetara parte hartzea eta bar, baino bere iritzia jasotzen dugu, baina gero ez dago feedbacka, ez? Orduan horrek ematen dute baita zenbait eragileek normala dan bezala banekatzea parte hartzeo modu horretara, ez dara? Orduan, esan bezala, garaia da etorkizunari begira jarretzeko eta hausnarketa honen ondorioz Tolosaldea saretzen egitasmoa sortzeko beharra ikusten da, ezta? Helburua eguneroko zurrunbilotik atera eta eragile desberdin artean gutxieneko hiek markatzea, ez? Eragileen artean eragile sozioekonomiko diogunean diogu sindikatu, diogu enpresa gizon emakume, diogu instituto, diogu eskualde guztietan eta herri guztietan dauzkagun zenbait pertsona berein bizi proiektuangatikan edo berein izaerangatikan ikuspegi propio badaukatenak eta berein iritzia egotea merezi dutenak, interlokutore balido bezala konsideratu izazkegunak, eta, ba, hoxe, ez, gutxieneko gidalerro batzuk partekatu nahi ditugu. Lehenago esan bezala, helburua argia, garapen sozioekonomikoa, enplegua sortu, bizikaldetea bermatu, indartu, eta eskualde erakargarri batekin, nola ez, lehenik eta behin eskualdean bizi garen guztiok bizitzen jarraitu alitzateko bertan, eta ere, erakargarriain, ba, besteak ere gure gana etorri daitezen, ezta? Lehenago esaten nuna, hausnarketa horrek ematen digu, beste hausnarketa batea, dala, diru funtsa propio bat garatu behar degula eragile hauekin erabaki alizateko lantalde edo zeintzuk izango dian proiektu estrategikoak, eta horregatikan udalok, 28 udalok, eta honek sukaldeko lan dexente eskatzen du, impulsos aktibidades ekonomikasen zergaren 10%, onartu dugu pleno bidez, diru funtsa ontara bideratzea, ezta? Hau izango litzake gutxi gora bera urtean, ba, 140.000 €, oain arteko, oantxe, plenotetik anpasatzen ari den gaia da, baina ja onarpena dauka, helburua izango litzake batzuk gehiago 120 jarri nahi genuen, baina, bueno, 110 hasi gea eta 4 urtetarako. Helburua zerta, edo diru boltsau zertarako, inbertsilorreak, lerroak, kontseilu honen bidez zehazteko, proiektuak lehenesteko, eta gero jarraipena egiteko proiektu hau behiz, eta helburua ez da kontseilu hau, kontseilua beak antolatu beharko du bere burua, kontseiluak beak esan beharko du zeintzuk, eta kontseilua apirilean elkartzeko da, zeintzuk falta diran, eta nolako izan behar du antolaketa, guretzako oso importantea da, Pedro Lehenago esan duen zela, prozesua bea, bidea egitea, bidean eragileak eta gu eta eragileak deno batean prozesuaren parte integrante gerala eta antolatzai eta erabakitzeko gaitasuna daukatela, dukagula ikustea, eta zentzu hortan, diruaren erabila ere beraiekin edo gu guztion artean erabakiko dugu, ezta? Prozesuaren faseak edo hain arte egin dugunaren faseak, bueno, nik aipatuko nuke hasteko haurdunaldi luze bat izaten nahi dela, ze bildur asko sortzen zaizkigu, guri hasteko, nahi nere burue hasteko, galdera asko eta askotan erantzun gutxi, eragileai bizio hau tartekatu hartzaie, ikusarazi hartzaie, aberrados dauden, ez dauden, ritmoak egokitu behar dira, eta gero beste arlor importante bat da teknikariak, batez ere garapen agentziko teknikariei ere ulertarazi hartzaie, hemen planteatzen nahi ganak badaukala zentzua, eta ez dela, askotan gertatzen den bezala, ez? Arlo politikoan edo politikari edo herri hauteskunde ondorioz hor jarri gaituzten edo hor gauden kide horiek junetorrikoa gara eta askotan teknikarien aldetik ikusten zaigu haue badatuzte bereien burutapenakin, baina gero jongo dira eta guri utziko digute, ez? Orduan, hasierako burutapen hau bereiekin hausnartu da, bereiekin konpartitu da, bereiekin prozesu nahiko potentea egin da eta zero urratsa ditu genion prozesu honi. Iaz sustatuta burutu zen,
Eta helburua zana zan, ba maila politiko teknikoan, hau da 28 udaletako politika hautetsiei eta Tolosaldea garatzeneko teknikariei, ba ikuspegi partekatu honen beharraz eta adostasunak lortzearen beharraz ikusaraztea eta bereiekin batea prozesua eta proiektua tartekatzea, ez? Horretarako egin zian azan beste eskualde batzuetako esperientziak ekarri, beste garapen eredu batzuk mahai gainean jarri eta bueno, ba izan zian dinamika seiabetetan zehar dinamika parte hartzaileak beraiekin batea egin zianak, ezta? Ze hemen badago baita beste gauza bat, da herri txiki eta handien artean dagoen egondan gatazka bat edo dagoena ere, ez? Askotan eskualde mailan ere herri handiek bizkarreman dietelako herri txikiei edo sektore produktibo batzuk, batez ere bigarren sektoreak bizkarreman dielako lehenengo sektoreari eta bar, ezta? Orduan, iraganeko mesfidantza eta mamu horiek desegiteko ere, ba elkarrekintza hori eta aurrez aurreko lan hori oso importantea da, ez? Orain, lehenengo urratsekin gaude, momentu honetan, ja proiektua mugatuta daukagu, proiektua ja partekatuta daukagu maila teknikoan eta politikoan ere, eta orain, ja eragileak identifikatuta dauzkagu, lehenengo urratsa hori emateko eta lehenengo kontseilu honetako kide izango liaken eragile hauek identifikatuta dauzkagu, bereekin sakoneko elkarrizketak ari gera sustatzen, feedbackan bidez, ba, bueno, gu daukagun proiektua bereekin tartekatu eta bereen aportazioa jaso eta elikatzeko gehiago hendikan, eta asmo izango litzake, ja apirilean lehenengo kontseilua sustatzeana, ez? Planteatuko deguna, eta ez da ahuldade bat, ze oain arteko eskema politiko eta mentaletan bat zirudin, galdere irantzunez izatea ahuldade bat, zala, gutzako indargune bada. Hau da, kontseiluak erabaki beharko du nola antolatzen dan, zein kide gehiago egon beharko luketen, nola bildu behar duen, eta zeintzuk izango dian bere lerro estrategikoak eta ondorioz lerro estrategiko bakoitzari lantalde bat eratu beharko zaio, ezta? Berak ikusi beharko du 2011ko lehiakortasun plan hortako ekintza desberdinen artean zeintzuk dian egingarri, zeintzuk dian erakargarri, zeintzuk dian ongi ikusiak eta lehenetsi beharko ditu, ezta? Beraz, kontseilua importantea iruditzen zaigu kontseiluai edo kontseiluko kide hoiei lehenengo momentutik eskaintzea aukera beraiek erabakitzeko edo beraiek denen artean tartekatzeko nolako izan behar duen antolaketa. Beraz, lehenengo kontseiluan bere proiektua berri irikingo da aportazio guzti horiek denen artean tartekatu eta bidea egiteko, ez? Iruditzen zaigulako importanteena bidea batea egitea dela. Eta horre sortuko dilutulako sinergia berriak, konfiantza sare berriak eta laren esparru berriak, ez? Nola, ba, bidean errealitatearen gaineko etengabeko irakurketa egitea importantea da, bere biziko garrantzia dauka, malgutasuna malgua izan behar du, protagonistak ezarri behar dituzte ritmoak, epe motz, ertain eta luzeak kombinatu eta uztartu behar ditugu, eta hortako klabe ikusten duguna da, epe motzean jada eragilei laneako diru boltsa jartzea garrantzitsua ikusten dugu, ze ikusiko ditugu fruituak, bueno, ba, epe motzean ikusiko ditugulako, baina fruitu horiek, edo hazi, proiektu hauen bidez, helburu izango litzakena da, hazia jartzea etorkizuneko sektore produktiboetan jaso alizateko, ez da? Bideratzaile lanetan, aipatu da baita, UES-ekin gabiltzala hasieratik lanean, eta, bueno, beraiek hasieratik guk buruan genuna ondo ulertu zuten, eta ondo dira bideratzen, ez? Sustatzaile nagusiak hemen kasu honetan, udalak izan geha, bai, eskualdeko udalak, eta tresna gisa Tolosaldea garatzen tokiko garapen agentzia erabili dugu, ezta? Eta esan bezala, kontseilu honen eraketan edo planteatzen egiana da lehenengo sektoreko tokiko garapena, edo zenbait interlokutore balidorkoak, lehenengo sektorekoak, lanbide institutuak, sindikatuak, enpresak izan emakumeak, merkantzatitza taldeak, norbanakoak, udalak, alderri politiko nagusiak eskualde mailakoak, beraz, eragile sozioekonomiko desberdinak zergatik, ba, ikusten degulako sarri askotan, ba, betikoa da, ez? Zenbat nekazal lur lehenengo sektorekoak etxe bizitza edo politika industrial baten eta lur industriala bertzalako desegin dira, ez? Ba, bada garaia, behintzat sektore eskualde mailako eragileen artean gutxineko batzuk mai gainean jarri eta baten garapenak ez dezala bestea enterratu, ez? Hasieran, hogeita boskideko kontseilu bat egitea planteatzen da, baina argi daukaguna da, kontseiluak formala izan behar duela eta urtean, nahiz eta bereiek erabakiko duten, guk aurreikusten dugu 3-4 saio egongo diela,
baino harreman formalak eta informalak landu behar ditugu. Eta hortarako, planteatzen deguna da kontseiluaren antolaketa eta lan egiteko erat parte hartzailea eta bueno, ba, betiko formalismoetatik ustea, baino de baita planteatzen duguna da esparru edo antolaketa desberdinak, jardunaldik antolatzea, hitzaldik, work cafeak zertarako, ba, jendeak komodo sentitu dadin eta ez ezala ikusi dena lan bilerak bezala, ez? Horren bidez harremanak indartu nahi ditugu eta kolaborazio esparru desberdinak sortu, ez? Eragile desberdinen artean. Argi daukagulako pertsona gehala eta pertsona gehan neurrian ba, eragiten digutela gauza horiek eta jendeak gustoa sentitu behar dela gero lan egiteko ere gustora. Bukatzeko, ahulguneak bizioa konpartitzeko zailtasunak askotan, herriari zor diogu lehentasuna, ondorioz eskualdea urruti geltzen zaigu, baina garapen sozioekonomikoa sinisten dugu eskualdetikan landu behar dela, baina hau askotan bigarren maila baten gelditzen da. Inertzia handia dauzkagu, zurrunbila handi baten sartuta gaude eta koste egiten zaigu hortik ateatzea eta lan estilo berrietan lan egitea, lankargak, betikoa, zurrunbiloa, eta iruditzen zaigu oso importantea prozesuaren momentu enten gauden lekua, ez? Astapenak ondo egitea, zutoin eta sustrai sendoak sortzeko. Indarguneak beharra ikusten da, egoera soziolak eskatzen digu eta mundu guztian azotzenen beharra ikusten da, argi da hoi. Zentzu hortan krisiaren testuinguruak gabezi hauen berri eukitzeko eta zerbait egin behar dela jakiteko laguntzen du. Eta egia esan, ba, 28 herrien artean daukagun harremanak ere asko laguntzen du. Eta hori nik uste bere biziko garrantzia daukela, ez? Eta ikasitakoak azkenik, ikasketa prozesu badala, galdera guzti ezin zaila erantzuna eman, erantzuna bidean topatuko ditugula, denbora eskaini bartzaiola, eta holako prozesu batek lana eskatzen dula, denbora eskatzen dula, baino merezi dula. Oraingoz behintzat.